eta bagoaz. Eta, bueno, nahi duzunean, sartuko gara. Vale. Goizeko 10:28 eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunak prest, sustatu.eusen albisteak partekatzen dituzte, teknologia eta euskararekin zerikusia duten albisteak. Hoietako batzuk aukeratu eta hementxe partekatzen ditugu, kontatzen ditugu. Eta erakutsi ere, ze saio hau ikusgai duzue sustatuko Twitcheko kanalean. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Ondo. A ber, beste bero uin bat datorren, zaitu da uraldia, baina zeo zer omen datorrela, entzun dut. Bai, baina nik uste gehienez 35 gradu, Bai, bueno. Joan den astean eman genituen aholkuak. Hori da. Bueno, bestela ondo, Luistxo, dan ondo? Bai, internet ez da gelditu, beraz baukau ze kontatu. Hori da. Bueno, eta esan dugu, teknologia eta euskara, eta hortik hasiko gara. Gure txokoak aurkezten. Gure txokoak. Webgune bat eta aplikazio bat. Vale. Lehenagotik bazetorren kezka eta bazuden biltegi batzuk. Gure batzuk aurkeztu izan ditugu hemen, nik uste. Bai, antzeko kontuak egon dira. Baina, orain ondo egituratuta bezala, ondo enpaketatuta bezala dago gure txokoak.eus. Eta, erakutsi aurretik zer da, euskarazko zerbitzua ematen duten merkataritza, ostalaritza, dena delakoen, gida bat. Hoixe. Eta irten da webgune bezala, eta aldi berean aplikazio bezala. Ematen duzu izena batetik edo bestera, eta gero pasahitz horrekin sartzen zara. Kontsultatzeko ez duzu behar pasaitzik, Vale. Kontu bat edo, bai. Bai, izaten nik sortu dut kontu bat, baina barkatu, enuen apuntatu, eta orain erakustekoan bakarrik navegazioa erakutsiko dugu, eta ez nola gehitu daitekeen toki bat. Kontu bat daukasunean, toki bat proposatu daiteke, ez da bakarrik gida bat nonbaitetin sortu dela. Jendeak egindako ekarpenekin biltegi bat egin dute, eta orain, erabilpen gehiago. Erakutsiko dut, gure txokoak, pantalla bidez. Hori da. Domeinua da guretxokoak.eus, dana jarraian, eta bilatzeko Google Play, Androiderako bakarrik, orain goz. Baina hori da erabiltzaileen gehiengo bat, gure txokoak bitz bezala bilatu. Eta hemen agartu zaigu mapa bat, hemen irekitan eukan, Nafarroa eta partean, eta hola, eta zoom eginez, eta gauza asko daude, klikatu ezkero mugatu ezakegu kentzen dut ostalaritza eta dendak agertzen zaizkit, eta ikonoak ere igartzen ditugu, janari denda pare bat ikusten ditut hemen Senpere inguruan Lapurdin, eta beste bat Saran erropazkoa, eta bestea, zeinua guztu gaztetxe badala, kategoria eta zeinu batzuk daude, sartu ezkero, Euskal Uberrak izeneko janari denda bat, Senperen ikusi fitxa, webgunea, eta, horra sartzen bazara, euskaraz hartatzen zaituztela esan nahi du, ez? Eta, iruzkinak ere egin daitezke, ez baitzaituzte euskaraz hartatzen, baina da gauza puntual bat, ez dakit, moderazio batekin edo puntuekin, eta hola, joango da, ez? Hurbildu daiteke bat ere toki jakin batera. Ea ba. Segurara, Gipuzkoan, zerbait badagoen, mapa hurbiltze zaigu. Horran dago, segura, hemen dago. Kendu ditut ostalaritzakoak, igual. Taberna bakarra dago, seguran euskara zaten ditzen dutena. Ez da horrela, uste dugu. Ez da horrela. Segurarrik baldin badago, edo Goierritarrik entzuten duena irrati hau, aukera dauka, kontu egitekin, aplikazioarekin, eta toki gehiago proposatzeko. Proposatzen duzunean, ez duzu bertan egon behar.
ere, ez da geokokatuta hemen euskera azaltzen ditzen daute eta hola balidatu, zuk ezagutzen baldin baduzu zerbitzu denda bat, eta zaude Bilbon, eta baina ezagutzen dituzu zure lengusuak segurakoak, bitu dezakezu Bilbotik, eta, bueno, eta holaxe. Eta, bueno, pues... Begira, bueno. Euskarazko zerbitzuak eta aukerak batzuk murrizten ari dianera, eta, bueno, pues, komentario bat edo jaso genuen, bueno, keinu positibo, gauzen euskaraz egiten dien gauzak nabarmentzera. Gero, hau aukera dago, ez dakit begiratu zuzue, Euskal Herriko mugetatik aratago? Ez dut uste mapan dagoenik, holakorik. Agian, ez dakit. Benidorrera zoaz, eta badaude taberna batzuk. Ez dakit. Nik aurkitu dut, Ez bera, muga dago. Bueno, mapa libre bat erabiltzen du, OpenStreetMapeko zera, eta nik aurkitu dut, Pirineoan euskera esaten ditzen dutenik, ez? Edo, behin hotelera joan, hotel bat hartu Parisen, eta gozariak ematen zituen zuero, eta pasan, bueno, ez dut uste horretarako denik. Ez, bueno, kuriosa. Eta, bueno, hemen puntu asko agertzen dira, 600ekin aurkeztu zen joan den astean, eta kaso, joan dira gehitzen beste batzuk ere bai. Gehienak bai kostalde ingurun. Bueno, bai, baina, bueno, Ipar Euskal Herria eta Hegoaldea demagun ere hortarako da. Akaso hor daukazentzu gehiago, ez dakit. Sinisten dugu arnazgunetan ere, ez dakit. Ez naiz hartuko soziolinguistika. Irakurketa asko egin daiteke. Soziolinguistikan naiz hartuko, tresna hor dago, eta esaten badu norbaitek, baina, a ber, hemen Lizarra inguruan gauza gutxi daude, eta nik ezagutzen dut gehiago, ekin. Partekatu. Hartuta gehitu, hori du bentaja, elkarren artean egiten dela, eta... Bai. Primeran. Osondo, bueno, eta hau aipatuta, Android telefonekin jarraituko dugu. Bai. Eta Venezuelara goaz, ze albiste, bitxuak. Atentzioa ditu zidan honek. Ikusi nit, orain dela, astebete pasada, 10 egunera gertatuko, oso lorrikara larria, bueno, bat da bestean jarraia, minutu batean 2 izan balia. Eta ikusi nitun bideo batzuk, eta batzuek abisua jaso zutela gertatu baino lehenago, eta albisua mugikorrari begira, eta irteten gelatik, eta alako bideo batzuk. Eta hauek egia da. Ez, bai. Abisu bat banatu zuen norbaitek, eta bai, egia da. Google lehen zerbitzu bat da, herrialde desberdinetan, bakoitzeko gobernu edo babes zibilak edo dalakoa kontratatu behar duena. Kontratatu, edo igual eskaintza bada. Android telefonoak saltzeko estrategia bat bezala, ez? Eta gertatzen dana da, bueno, artikulua erakutsiko dizuet. Nun daukat, hementxe daukagu, bueno, mapa bat ikusten dugu, epizentroan nun izan zen, eta puntu hori horiek dira, dardara sentitu zuten mugikorrak, ez? Mugikorrak daukate posizioaren araberako giroskopioak eta hola, vertikalean edo horizontalean daukazula, adibidez, eta gero, eskumuturreko kontrol horiek bezala, zenbat urrats, eta bueno, mugimendua kontrolatzen dute, espioitzako beste modu bat, azken batean. Eta orduan, Googleeko ingenieroa egin zuten, oinala urte gutxi batzuk, sistema bat, non pentsatu zuten, lurrikara batek nola eragiten dio Android bati. Igartzen du hola. Izan daiteke hori, edo izan daiteke norberak trenean hola mugitu dela, kotxean takata mugitu dela. Baina, aldi berean, gertatzen baldin badira, zonalde jakin batean asko, horrek, gaur egungo
big data edo datu pilaketaren bidez igarri daiteke. Eta orduan, lurrikara bikoitzaren unean, mapan ikusten dugun ingurune horretan konzentratu ziren simultaneoki hainbat mugikor. Hori da. Horrek esaten dio Google'i, aldi berean hemen inguru honetan lurrikara bat izan da. Hau ez du pertsona batek kontrolatzen, ze milisegundoetan gertatzen da. Segundu batean, 20.000 mugikor mugitu dira delako eskualde horretan. Eta sistema prest dago, kopuru batzuk iko dizte. Hainbeste segundutan, hainbeste mugitu badira, lurrikara da. Eta orduan, hor, area bat ikusten dugu, justu epizentroan bertan, pues ez dago mugikorrik. Ez dakit mendialdea zalako edo beste zerbaitek, baina inguruan ikusten da, bigarren radio batean bezala gehiago zeudela. Eta orduan, hori ikusita, Googleek zabaltzen du, bigarren mapa bat erakusten ari gara, erradio, poligono urdin bat, eta inguru horretan erabakitzen du zabaltzea alerta hori. Alerta hauek, danak eta gertatzen dianean, eta Espainian ere badago, arrisku alerta bat, eta zonalde batean, ez? Pues, adostuta Venezuelarekin, eskubidea, edo, gertatzen bada, zabaldu daiteke, berdin dio, nola daukasun telefonoa, isili baldin badago ere, bai, hori da. Alerta hauek abisua ematen dute, eta jaso zuten, orduan, eta artikulu bat, hortik anate ditugu datuak, Googleek egin du bere propaganda gero, eta orduan, alerta hori iritsi zan Caracas ingurura, lehenago lurretik uinak baino. Orduan, bideo batzuetan norbaitek ikusi duen, hori egia da. Orain, zenbateko aurrerapena izan da, 30 segundu, alako zerbait, minutu erdi. Baina asko da, Bai, baina, artikulan esaten du, inor salbatu da honekin, ez dakigu. Karo, hori bai. Ez dakigu, jasotzen duzu, eta, igual jakinaren gainean baldin bazaude, eta, igual, baukazu erreakzionatzeko zera, beste batzutan ez, ume batekin bazaude ondoan, umearekin zoaz, baina espaldin badago ondoan, eta beste gela baten badago, ez dizunen polarik ematen. Baina, sistema funtzionatzen du, eta, zabaldu da, ez? Igual, itxasoko lurrikaren kontuan, igual, ez dakit, baina itxasoan igarriko teluketen, tsunami baterako, ez dakit. Baina lanketa bat hasi daiteke. Bai, azken baten, sistema, Android, milioika Android ematen duten datuak da, gero Google Mapsek denbora realean trafikoa nun dagoen esaten digun gauza, bera. Geratzen duzu Google Maps, eta, gorri dago autopista hemendik 10 kilometrora, irten nahi inurrengo zean, eta gero, baina danak berdin egiten dugu, eta ataskoa nazionaletik ere bai. Halako kontuak, eta nik enekin gautasun hauzenik, eta, begira. Arriduratik, artikulotxo bat idaztera. Osondo, primeran, eta gaurko saioko azken albistea, Biltoki. Biltoki. Barkamen askatu behar dugu, ikus entzuleok orain entzun behar duzuena. Zergatik, Lucio, zer gertatu behar da hurrengo minutu. Ez dakit albistean klikatu duzun. Bai. Baina ez asko ikusi, hola. Bueno. Izenburu erakorri dut, Biltoki. Euslop utxa. Euneko euskotar, eslop eta kitsch. Euslop zer da, eslop dela, uste dut, saio jarraitu duten entzat, adimen artifizialarekin sortutako eduki eskas, xamar hori, merkea. Erraz egiten da, eta kalitate estetiko batzuk eta mugimenduak eta gauza batzuk oso ondo egiten dira, baina, emaitza da hori. Orduan, euslop da euskotarra, ez? Ikusi genuen, beste batzuek ere sortu dutela alako zerbait, Lego bideo irandar, hoien bertsio euskaldun bat, norbait sortu zuen, eta, baina,
etzan euskal jatorrikoa ere, esan norbaitek monetizatu nahian, ondorio horretara iritsi ginen. Eta uste dugu biltoki ere olako zerbait dela. Eta da, partekatuko dut, hemen ere pantalla. Bi lagun omen dira, Xana eta Julen. Ez dakit horiek, irudian ikusten dugu, adimen artifiziale sortutako irudi bat, hola itxasoa, itxaslabarrak, txalupa euskaldun bat, Julen, bueno, Xana emakume polita, eta Julen ere bai, bihotz bat dauka ikurriña batekin tatuatua. Existitzen dira? Ez dakit. Existitzen badira ere, hauek dira? Hori ere ez dakit. Baina zer egiten dute, YouTubera abestiak eta hola kargatu. Ils sont partis du País Basque, urrun. Amatxi, chanson por mon amatxi. Eta esaten dutenez, dira, eurak sortutako hitzak, eta gero onartzen dute bideoko irudiak eta musika, bueno, esuno eta alako aine artifizialeko zer batzuekin sortzen dituztela. Bai. Baina nik uste dut, nik ez dakit bikote badia, baina bueno, asmoa da bideoak kargatu eta ikuskatzeak bildu. Ze produktuaren emaitza, pues ontxe klikatuko dugu, amatxiren abestia entzungo dugu pixka, eta ber. Sana argi bat gauaren erdia Sana Bueno, eta agertzen da, amona bat, baserri artean, Xana leheno ikusi dugun pertsona honi. Pertsona horrekin, bai. Bai, ez, baina Xanaren irudia da justo ontzian daukan berdina, pose berdina. Nik ez dakit. Gertxealda, diote. Xana anaitze, edo Mari Carmen hau existitzen dan, edo Jose Luis deitzen dan tipoa den, ez? Bai. Ez dakit, ez? Eta, bueno, eta kantua, hola, hitz batzuk euskeraz, eta musikatzen dituzunok, eta frantzesez azpititulatuta, zen nik uste dut, iparraldeko produktua dela, eta, bueno, eurak ere ala frantzesezko arkezpena daukate. Baina, are delitu larriagoa egin duten, ere ustez, daukate sekzio bat, kanal bat bideo horietan, euskal kantu zaharrak. Eta zein dute euskal kantu zaharren hitza pasatu denarakoari, eta zer egiten duen adimenak. Orduan, boga marinela ikus entzuteragoaz, baina, ezagutzen dugu kantu hori, ez da? Entzun dezagun Euslop bertsioa. Joan behar dugu rutira, baindietara, baindietara. Bueno, beste boga folk. Bertxio, bai. Bertxio entzungarri. Azkieran irutzen ton, country, John Lynn, Dolly Partonen abestien doinu. Bueno, instrukzioan, prompt ditzen dan instrukzioaren arabera, ez da? Eta, bueno, pues hau da biltoki. Eta, bueno, azkenengo erakustaldi bat, bueno, hau ere ez da, azken baten hemen aprobetxatu batuena, bueno, Euskal Herrian, musikarekin eta lan egiten ari dan bat, Gabi de la Maza da, euskarazko karaoke bertsioa, kantuak hartzen ditu eta jartzen dizkio karaokeko letrak eta, bueno, ikasteko eta zal. Eta honek, batzutan, bideo... Txertatu du, adimen. Honek txertatu da hemen hartzela irudia sortzeko.
Vale. Non eta ez dagoen bideo original bat, egin du Ruper Orderikaren bideo bat hartu, eta gainetik jartzen dio bere karaokea, ez? Baina beste batzutan, ez da, kantu horrek ez dauka, eta orduan egin duena da, halako... irudiak sortu ditu, hor ikusten dugu erloju bat, baserri bat, Luke Skywalker euskaldun bat, eta letrekin batera, hitzak, karaokoko modu txukurretan, berriz hasteko aitzakirik ez, denbora enerekuko, eszenak, bata bestean ondoren, nekatuta nago, bete atzera zu egiten, dudan lotxagaz eskotatzen naiz, eraldatuta nago. Eta oin, maskara bat hartu du pertsonaia horrek, beste andrazko emakume bat bat agertu agertzen da. zaio. Bai. Bueno, ez da bideo bat dola mugimenduarekin, baina... Ez estatikoa, irudi estatikoa. Irudi estatiko, eslop irudi estatikoen kate bada. Bai. Eta, bueno, pues igual kritiko eta maltzur ari gara gauza hauek kritikatzen, eta balio bat izango dute urte batzu barru, eta damutuko gara hemen gauzak esateaz. Baina, bueno, gu kontatzen dugu ze pasatzen den, iritzi bat ematen dugu, eta... Bai. Hori da. Primeran, Luizio, albiste hauek eta kontu gehiago, sustatu.eu zen, beti bezala. Bai. Eskerrik asko, beste behin gurean egotagatik, eta hurrengora arte. Datorren aste arte. Ondo izan, aio.